Edorta Jimenez naiz, Mundakakoa, beraz Bizkaitiarra, eta hemen nago Uztaritzen asmoa 3 aste hemen ematea da, 3 zatitan zerbait idazteko, geuretik sortua ekimenaren barruan. Helburua hemen ikusten dut, Uztaritzarrek ere irakurriko dutenez, euskara erabili, hemen ohartzen baikara hegoaldean eta hegoaldeko gune indartsuenetan ze euskara erabiltzen den eta zein den hemen erabiltzen dena eta ez dugula batasunerako biderik egiten. Uztaritzek badu kulturarekiko atxikimendu biziki azkarra, hainbat elkarte egitura Ipar Euskal Herrikoak hemen kokatuak dira, hien egoitza, badugu Euskararen kultur erakundea, hemen berean gure inguruan dute egoitza, eta hainbat elkarte biziki dinamikoak direnak, bereziki iauterien kasuan eta ospakizun biziki famatuak ditugu Uztaritzen. Zubiak eraiki behar ditugu eta gehiengoak irabazi kulturarentzat lan egin horretan. Eta elkarre ezagutu eta elkarrekin egon, bidea luzea da. Eta bidea kulturaren bidez egingo da hein handi batean. Eta kultura, ekonomia bihurtzeko gai baldin bagara, errazago izango da Lapurdi eta Bizkaia elkarri hurbiltzea.